Hona hemen laugarren eta azken saioa. Saio honetan, YouTube orokorretik euskal YouTubera egingo dugu salto. Prest? Orain arte ikusi dugu YouTube plataformak gora egin duela azken urteetan. Arrakastaren gakoetariko bat, YouTube kontsumitzeko modua da. Erabiltzaileak edozein tokitik eta edozein momentutan YouTubera sartzeko aukera dauka eta bertako edukia kontsumitu. Plataformako bideo eta sortzaile dagokionez, leku askotariko hizkuntza eta kulturek lekua egitea lortu dute YouTubeen. Euskararen eta euskal kulturaren kasuan ordea, ez du harrera onik izan YouTubeen. Euskarako bideoak oso gutxi dira YouTubeen, eta daudenak ez dute behar besteko arrakasta lortu. 2008 urtean hasi zen euskara YouTuberatzen. Ordutik goraka egin du, baina oraindik ere beste herrialde batzuekin alderatuta atzean dago. Emaitzek erakusten dute komunikabideek sortutako eduki nahiko dagoela YouTubeen. Adibidez, saioetako klip laburrak. Baina, erabiltzaileak sortutako edukiari dagokionez, gogoratu bigarren saioa, oso gutxi dago YouTubeen. Horrekin lotuta, ez badago erabiltzaileak sortutako edukirik, ez dago euskal influencer edo eragilerik. Galdetu zure buruari, zenbat euskal YouTuber ezagutzen dituzu? Arazoa da, ez daudela euskarazko YouTuber asko, eta gainera, haiek sortzen dituzten bideoei ez aiela behar besteko garrantzi eta indarrik ematen. Baina ez larritu, horregatik nago ni hemen. Aipatu moduan, egoera pizkanaka asko aldatzen joan da. Hasiera batean oso zaila zen euskal YouTuber bat topatzean. Orain ordea badaude. Gustatuko litzaidake saio honen bitartez, hainbat euskal YouTuber ezagutzea eta beraien kanalak ondo kuskuseatzea. 4 aipatuko ditut, naiz eta beste asko egon. Aiora Probatxoa, Arkakuso, Iban Garzia eta Nebukai. Iban Garziaren kasuan seguru nago ezagutzen duzula. Eduki asko igotzen du sare sozialetara. Oso aditua da TikToken, Instagramen eta YouTubeen ere bai. Badauka besteak beste YouTubeko euskarazko kanal bat. Horrez gain, Nebukairen inguruan hitz egitea gustatuko litzaidake. Nebukai gamerra da, euskal gamerra. Eta berak YouTubeen bideojokoei buruzko bideoak igotzen ditu. Ezagutu dezagun Nebukai. Kaixo! Lehengo hilabetean historia bat kontatu nizuen eta gaurkoan beste bat kontatuko dizuet, porque vamos, gertatzen zait, cada cosa, benetan, ez zeten ulertzen. Lehengoan erosi nun joku bat deitzen dela Sekiro. Jokura jolasten ibili naiz aste batzuk ez, hilabete batzuk incluso. Lehengoan konturatu nintzen, hola Twitterren nenbilen hola, kakaitan zaudenean komunean hola hartzen zuen Twitterrez, eta hor, bum, a tope! Ai, Puetro zen spoilerra, meme berria, ez dakitze. Bueno, bakizute zer ikusi non. Erosi nun jokua, laranjan zuku bat zela. Nebu, nola izango dia bideojokoak naranjak, a ver, nola izango ia, zeizatzen, taloka? Joku bakar batetikan, atea ditzazkezu jolasteko modu pila. Hau da, Sekiro. Hau da, Sekiro, zukua ateratzen diozunean. Jokuan barruan! Bideojoko bat erosten dugunean, lehenengo momentuan pentsatzen dugu, bideojokoa pasako dugula ez, eta jazta. Bideojokoa hartzen ez baztezu, ze gehiago inberkozu zer ez? Bideojokoa hor bukatu da. Ez. Zedo jendia, behaien etxian, hartzi dituztela laranjak, eta azten dia hor, laranjan zuku ateatzen hola. Pum, eta tomaz, tope. Modak dia jokuan barruan sartzen dien software aldaketatxo batzuk, jokuak euki ahal izateko jolasteko modu ezberdin pila. Sartu ditzazkezu dialogoak, pertsonaiak, etxe berriak, bitu nebunei, kriston pila gustatzen zain Minecraften ibiltzea horne etxetxoa egiten ez dakize, bineske, kuboak oso kutreak dira. Pum! Toma! Mod! Ara! Ixo eta jolastu! Hombre! Nebu, eske joku hau oso aspergarria da, eta oso irrixa da. Bai, pasa 2 ordutan, Hartu joku hau, hartu 72ko joku hau, eta pasa ordu terdin. Aber altzun, speedruna da, bideojoko bat hartu, eta pasatzea altzun denbora gutxian. Eta igual txorra bat irudituko zaizue. Bino, egiten dia honen kompetizio pila. Jartzen bali bazute Googleen speedrun aurkituko dituzute, 1000 gauz, 1000 bideoz, jendeai asko gustatzen zaio,
askotan hartzen dituzte jokuan akatsak, eta sartzen dira hor pareta baten atzetik, eta salto bat ematute ez dakit nola dena azkarrago iristeko. Kristona da? Eta zuei guzti hau ze iruditu? Azkenengo minutuak YouTubetik Twitchera salto egiteko erabiliko ditut. Seguru nago ondo dakizula Twitch zer den, baina definizio bat emateagatik. Twitch streaming bidez, bideoak ikusteko aukera ematen duen plataforma bata. Normalean, ondo jakingo duzun moduan, bideo horiek bideojokoekin dute zerikusia. Azken asteotan, Nebukairen helburua izan da euskara bilakatzea Twitcheko hizkuntza ofiziala. Katalanarekin lortu zen, 3.000 boto baino gehiago lortu zituzten, eta Twitchek onartu zuen katalana hizkuntza ofizial moduan. Dagoeneko 3.000 boto baino gehiago lortu dituzte, beraz laster espero dugu Twitchen ere bai euskara hizkuntza ofizial moduan onartzea. Horrek bi onura ekarriko lituzke. Lehenengoa, interneteko sortzaile euskaldunak agerian ustea, eta bigarrena, aukera ematea sarean non nahi euskara saritzeko. Ikusi duzun moduan, apurka, sareak badoaz euskalduntzen. Hala ere, oraindik sareak oso urrun daude euskal oasi bat izatetik. Beraz, prozesu guzti honetan zure laguntza beharrezkoa da. Nola lagun dezakezu? Oso errez. Euskarazko edukia kontsumitu dezakezu. Euskarazko edukia besteekin partekatu. Euskarazko youtuberrak ezagutu eta jarraitu. Eta noski, orain arte ikasitako guztia praktikan jarri dezakezu eta euskarazko bideo bat sortu. Saioei bukaera bikaina emateko, nire gomendioa da ikasi duzun guztia praktikan jartzea eta youtuberako euskarazko bideo bat sortzea. Besterik ez, hau izan da VTuber ikastaroa. Espero dut zure gustukoa izana eta asko ikasi izana. Orain, dena bukatzeko, jarri praktikan ikasi duzun guztia eta YouTubeen ikusiko gara. Ondo izan!